Kuantikaren xarma eta aldi berean konplexutasuna helarazteko honako kontzeptu hauek azaltzen saiatuko naiz. Baina egia da, mekanika kuantikaren hizkuntza matematika dela. Hitzak metaforak besterik ez dira. Ahozko hizkuntza ez da mekanika kuantikoaren edo fisika kuantikoaren hizkuntza naturala. Hala ere, saiatu egingo naiz. Orduan, has gaitezen. Lehenengo eta behin, oso garrantzitsua, energia, mundu kuantikoan energia kuantizatua dago. Hau da, energiak ezin du balio jarrai bat hartu, bai? Eta eskailera batean bezala, bakarrik balio finko batzuk har ditzazke, bai? Eta hain zuzen ere, maila batetik bestera pasatzeko behar duen energia edo gutxieneko energia da kuantua. Eta hortik dator, fisika kuantikoa izena. Kontzeptu hau oso sinplea ematen baldin badu, oso sakona da, eta konotazio oso importanteak ditu. Eta hain zuzen ere, Bohr, kuantizazio honetan oinarritu zen, ezagutzen dugun eredu atomikoa proposatzeko. Hau da, atomo baten elektroiak energia maila jakin batzutan bakarrik egon daitezke, eskailera horren eskaloiaetan bezala, eta gainera, elektroiak maila batetik bestera pasatzen direnean, energia askatu edo zurgate dezakete, bai? Energia pakete bat zurgatu edo askatu egiten dute argi forma duen kuantu bat. Eta hori da, hain zuzen ere, fotoia bezala ezagutzen dena. Gainera, elektroiak salto egiten dutenean igortzen den argi hau, bai, ezberdina da taula periodikoko atomo bakoitzarentzat. Eta beraz, halako espektroak atomoak bata besteangandik bereizteko erabili daitezke hatz marka bat balitz bezala. Baina orduan, argia fotoiez osatuta baldin badago, kuantizatuta baldin badago, argia partikula bat da. Thomas Youngen zirrikitu bikoitzaren esperimentuak ordea kontrakoa frogatu zuen. Argia uhin bat dela. Ikus dezagun zertan datzan esperimentu hau. Argia igortzen badugu eta bi zirrikitu estu hauetatik pasatzen denean, pantailan ikusiko dugu agertzen dela halako lerro multzo bat, ez? Eta hori agertzen da bi uhinen arteko interferentziaren ondorioz. Baina argia partikula bat izango balitz, hemen ikusten dugun bezala, ez litzateke lerro multzo bat aterako, bi lerro bakarrik agertuko lirateke, bat zirrikitu bakoitzaren atzean. Hau da, uhina baldin bada lerro multzo bat, hau da, interferentzia espektro bezala ezagutzen dena, eta partikula baldin bada, bi lerro bakarrik agertuko lirateke, bat zirrikitu bakoitzaren atzean. Bai? Eta esperimentu hau argiarekin egiten denean, ikusten dena da interferentzia espektroa. Honek esan nahi du argia, uhina ere badela. Esperimentu hau egin daiteke baita ere molekula, atomo, elektroiekin, eta adibidez, atomoekin egiten baldin badugu, hau da ikusten dena. Ez? Pixkanaka, pixkanaka, interferentzia espektro bat agertuko da. Baina nola da posible? Honek esan nahi du partikulak, atomoak kasu honetan ere, uhin bezala konportatzen direla. Bai? Hau da, objektu kuantikoek uhin edo partikula bezala jokatzen dute behatzen ditugun moduaren arabera. Eta oraindik gehiago, nahi baldin badugu jakin nondik pasatzen den partikula, behatzaile bat jartzen baldin badugu, zer gertatzen da? Partikula zirrikitura heltzen danean, ez? Orain ez da uhin bezala konportatzen, orain bai espero dugun portaera dauka, partikula bat bezala konportatzen da, eta ez dugu interferentzia espektroa ikusten, baizik eta bi lerro. Hau da, partikula behatzen ez dugunean edo espiatzen gaudenean, modu ezberdinean jokatzen du. Eta Hain zuzen ere, uhin izakera honek objektu edo mundu kuantikoan oso propietate bereziak sortarazten ditu. Horietariko bat da tunel efektua, bai? Adibidez, hemen ikusten dugu halako partikula objektu kuantikoak botatzen baldin baditugu holako horma baten kontra, bai? Mundu klasikoan ezinezkoa izango litzateke halako horma zeharkatzea. Baina mundu kuantikoan posiblea da partikula horiek hesi mugagabe horiek zeharkatzea. Nolabait esanda, imaginatu daukagula halako txirrindulari bat, bai, eta mendi bat zeharkatu nahi du. Egin dezaken gauza bakarra da, mendia igo eta bajatu. Baina mundu kuantikoan, bizikleta eta txirrindulari kuantikoak balira, posiblea izango litzateke halako tunel kuantiko baten bidez mendi hau zeharkatzea. Bai? Uhin izakerak badauka beste ondorio oso garrantzitsu bat, eta hau da Heisenbergen ziurgabetasuna. Hemen esaten dudanaren bezala, atomoaren elektroiak ezin ditugu espazioko puntu zehatz batean kokatu. Beti dago ziurgabetasun bat beraien posizio zehatzari buruz. Hola ba, elektroiak nukleoaren inguruan hodei elektroniko batzuk sortzen dituzte, hauek probabilitate hodei batzuk, eta probabilitate hodei hauek forma jakin batzuk bakarrik har ditzakete. Forma jakineko probabilitate hodei hauek dira elektroien orbitalak. Beste propietate oso berezi batzuk, adibidez, egoeren gainazarmena. Demagun txanpon bat botatzen dugula airera, txanpon hau lurrera jausten danean, egoera bakarra izan dezake. Aurpegia ala gurutzea. Hori mundu klasikoan. Baina mundu kuantikoan nolabait pentsa dezakegu posiblea dela txanpon hori bi egoeratan aldi berean egotea. Hau da, gurutzea eta aurpegia gain jarrita, bai? Eta hau da, hain zuzen ere, egoeren gainazalmena bezala ezagutzen dena. Eta Schrödingerren katuaren paradojak, hain zuzen ere, propietate hau azaltzeko, modu bat da, ez? Esperimentu mental honetan, esaten dena da, kaja barruan dagoen katua, hilda, kaja itxita dagoen bitartean, katu hori hilda ala bizirik egon daiteke aldi berean. Baina kaja zabaltzen dugunean, katua bakarrik egon daiteke hilda ala bizirik. Hau da, egoera kolapsatu egiten da eta katua bakarrik aurkitu daiteke egoera bietariko baten. Bai? Eta propietate honek oso ondorio garrantzitsuak ditu, besteak beste, objektu kuantikoak ezin direla, posiblea dela leku ezberdinetan egotea edo eta abiadura ezberdinetan mugitzea. Eta bukatzeko, aipatu nahi dudan beste propietate kuantikoa da korapilatzea. Hau ere oso garrantzitsua. Demagun daukagula partikula bat, partikula kuantiko bat, bi egoeren gainazarmena dena. Bai? Izan daiteke urdina ala naranja. Eta orain demagun halako bi partikula daukagula. Bai? Bi partikula hauek jatorrian konektatuta zeuden, jatorri berdina zeukaten. Korapilatze kuantikoak esaten duena da, hasieran konektatuta dauden bi partikula kuantiko hauek, bi objektu kuantiko hauek, betirako konektatuta, betirako korapilatuta egongo direla. Horrela, bati zerbait egiten badiozu, besteak sentitu egiten du. Bai? Eta are gehiago, bi partikula hauek elkarrengandik urruntzen baldin baditugu, ehundaka metrora edo argi urtetara, oraindik ere konektatuta, oraindik ere korapilatuta jarraituko dute. Hau da, kuantikaren fenomenorik harrigarri eta kontraintuitiboenetariko bat, baina hala ere, inplikazio teknologiko ere oso garrantzitsuak dauzka. Ikusi duzue, kuantikan, benetan, kuantikaren mundua benetan harrigarria. eta arraroa dela.